Sastraka 2008an okupaturiko gune autogestionatua eta askia da. Eta ordutik batzen gara 11 pertsona kapitalismoaren logikatikat ekintza kulturalak eta politikoak formakuntza, jardunaldiak, hitzaldiak antolatzeko. 4 urte hauen ondoren, orain dela pare bat hilabete, Sastrakari Euskal Herriko eta mundu mailako beste gaztetxe askori gertatzen zaien bezala epaiketaren eguna iritsi zaio, azaroaren 5ean, ezarri eta Barakaldoko auzitegietan. Bai azpimarratu nahi dugula, epaiketa hau ez dela soilik Sastrakaren aurkakoa edo Portugaleteko 9 gazte hauen aurkakoa, baizik eta bai mugimendu okuparen aurkakoa dela baita eta mundu ikuskera baten aurkakoa, kapitalismoaren logikatik ateratzen dela eta kolektiboki jardut nahi duten pertsona guzti hauen aurkakoa. Sastraka arriskuan dago, azaroaren 5ean epaiketa dugu eta horregatik azaroaren 1ean Portugaleten Carlos VII metro geltokitik ateratzen den mobilizazio batera deitu nahi dugu. Erakusteko Sastraka ez dagoela bakarrik, Sastrakan 11.000 pertsonek sinisten dutela eta espazio defendatu nahi dugula. Eta horretarako deia egiten dugu bai elkarte, kolektibo eta pertsona ezberdinei Sastrakarekin bat egiten dutenak etortzeko eta espazio hau defendatzen dugula erakusteko.